Zazpisenideko famili batetan jarotza zen gure aita, gure herriko alkate ez izan arren lan egiten zuena. Zazpisenideko famili batetan jarotza zen gure aita, gure herriko alkate ez izan arren lan egiten zuena. Itxasoan urak aurkire, urbildu nahi dutenentzat, gure herriko lanak aurkire, astun dire, gogor dire, zatiturik gaudenentzat. Itxasoan urak aurkire, urbildu nahi dutenentzat, gure herriko lanak aurkire, astun dire, gogor dire, zatiturik gaudenentzat. Markatzen ari diren bide nabarra, ez da izango guretzat. Lehengo sokari ezarririk datorren, oztopo bat besterik. Markatzen ari diren bide nabarra, ez da izango guretzat. Lehengo sokari ezarririk datorren, oztopo bat besterik. Itxasoan urak aurkire, urbildu nahi dutenentzat, gure herriko lanak aurkire, astun dire, gogor dire, zatiturik gaudenentzat. Itxasoan urak aurkire, urbildu nahi dutenentzat, gure herriko lanak aurkire, astun dire, gogor dire, zatiturik hainbeste mendetako gure morrontzak, baditu mila tankera, eta zurra aukeraz ez badegu, bertan galduko gera. Hainbeste mendetako gure morrontzak, baditu mila tankera, eta zurra aukeraz ez badegu, bertan galduko gera. Itxasoan urak aurkire, urbildu nahi dutenentzat, gure herriko lanak aurkire, astun dire, gogor dire, zatiturik gaudenentzat. Itxasoan urak aurkire, urbildu nahi dutenentzat, gure herriko lanak aurkire,
Gustoro jarraituko genuke, piezak entzun eta entzun, baina amaiera ate joka dugu. Taupada azkarrak zein mantsoak, motzak zein luzeak izan ditugu gaur hemen. Norberak gainera, bereak izan ditu, propioak, bakarrak eta errepika ezinak. Alardeu ere, bakarra da, Antxinako Ama Txistulari taldeak urtero eskaintzen diguen taupada. Taupada horien jarraituko genuke orduzez, goxo-goxo, baina 2015koen esperoan geratu beharko dugu. Ezin frontoia utzi ordea, aurtengo alarde hau posible egin duten guztien lana eskertu gure. Lehenik eta behin, handik eta hemendik etorri diren txistulariei eskerrak eman nahi dizkiegu. Urretxu, Beasain, Idiazabal, Legazpi, Elorrio, Lazkao, Getari eta bertakoak zumarrakoak ere bai. Horretan, eskerrak sekundin ez naula musika eskolako ikasleei eta irakasleei noski. Irrintzi eta lura nantza taldei. Goiani abestatzari eta talde horretako Javier eta Batidei. Gorosleen metal boskoteari. Arantzazu kritika violinistari. Carlos Sabi, percusionistari. Jose Quintas, basu elektroniko jotzaileari. Edurne kritiketariari. Oiana Irastorza, pandero jotzaileari. Zuaitzaren soinua kolektiboko kide diren Jesus Mari Hernández Guni eta Zalunegi. Mikel Alustizari, Mari Martini, Garazzi Martini eta Xabier Martini. Aitor Zabaleta txistulari batakariari. Aitor Goia, Josu Perez, Carlos Mediavilla eta Txema Kantoria Gazti Lanetan Kantoria dugu. Eta Zumarragako udalari eta bereziki kultura teknikarien. Baita Joanes, zuri ere aurten aurkezpen lana egin dituzulako eta prestaketan ardura hartu dizulako. Eta orain eskaera berezi bat osatu nahi dizuegu. Gerrikoak are gehiago estutzea egokitzen den garai honetan, ekarpen guztiak ondo etortzen direnez, Antxinako Ama Txistulari taldeari ere, laguntza handikoa izan dakioke zuen borondatea. Irteeran beraz, saski batzuk aurkituko dituzue eta horretarako, eskerrik asko. Eta azkenik nola ez,
ekitaldi honen gidari lanetan ibili den Maria Jesus Arrate Beliu, gero Gabon egurari. Eta noski, batez ere zuei, aurten ere frontoi hau betetzeagatik, zuek hemen egongo ez bazinate honek zentzurik izango ez zuelako. Besterik ez, dena ondo bidean, hurrengo urtean ere hemen izango gara, ez utzik egin, zorionak eta urte berriak.